Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri gaurkoan ere egunez egun saiora. Bi elkarrizketa ekartzen dizkizuegu gainontzeko edukietaz gain beti ekartzen dizkizuegunak. Elkarrizketei dagokienez, gaur Marabillas gaztetxeko kide batekin egongo gara pasaden asteko istiluak komentatzeko. Oraindik irekita dagoen gaia da, izan ere larunbat honetan urtarrilak 19 manifestazioa izango da gaztetxeak deituta. Eta gero kontatuko digu nola ikusten duten gaian, nola bizi egin duten eta ze nolako pentsakera duten azken finean. Eta jarraian urrengo elkarrizketan irekita dagoen beste gai bat komentatuko dugu. Eduardo Santos etorri egingo da, ahal dugu alderditik eta kontatuko digu ere ze nola dijoan barne gatazka edo desadostasun hori orain bai taldearekin. Badakizuenez, aurtengo urte hau 2019 erabakigarria izango da, hauteskundeak izango ditugu, eta hau konpondu beharreko ere zerbait da, beraz, interesgarria gaurko saioa, baina, bueno, eguneroko saioak bezalaxe, has gaitezen. Ezagutu ditzagun urtarrilaren 15eko lerroburuak edo titularrak. Iruña 2030 hiriplan estrategikoaren prozesuari begira egindako inkestaren arabera, hiritarren 87% pozik dago Nafar hiriburuan bizitzeaz. 2030 estrategia behin betiko zedarritu aldera, galdetegiaren bidez, inkestaren bidez, aurten landuko diren gaien sorta hautatua zehaztu eginda. 2019ko Pedro Sánchezen gobernuak Nafarroarentzako 108 milioi euro aurreikusi ditu. Horietatik 73 abiadura handiko trenaren garapenerako izanen dira. Beste 17,7 milioi euro esaurtegia handitzeko bideratuko du. Nafarroak bere eskaintza gastronomiko zabala Fitur 2019an aurkeztuko du, produktua eta lurraldea uztartuko dituen ekitaldi esklusibo horretan. Datorren asteazkenean urtarrilaren 23an, Nafarroako lurraldean eta geografian oinarritutako eskaintza ezagutaraziko duen Qatar Paisajes deritzon ekitaldia gauzatuko da. Urtarrilaren 26an, Barañainen bertso eguna ospatuko da. Osasunbidea, Nafarroako osasun zerbitzuak federatutako txirrindulariei larrialdiko osasun arreta berritu die. Izan ere, 2021ko abendura arte indarrean egongo den hitzarmena sinatu du Nafarroako Txirrindularitza Federazioarekin. Egunkarietako azalak birpasatzeko unea, lehendabizi jo detzagun Diario de Navarrara. Lerroburu nagusian, enpresa Nafarrak akordiorik gabeko Brexit baten beldur dira. Azaleko argazkiak atzo Artaizen izandako sute bati egiten dio erreferentzia. Azpian izenburua oparatu da. Artaizeko bizilagun bat zendu da bere etxean gertatutako sute baten ondorioz. Diario de Navarratik Diario de Noticiasera pasako gara. Titular nagusian urrengoa ipini dute. Noaingo aeroportuak 2011 urtetik eman den bidaiarien kopuru altuenarekin itxi du urtea. Argazkian Artaiz herria ikusi daiteke sute batek utzitako kearekin. Izenburu honek laguntzen du irudia. Gizon bat hilda bere Artaizeko etxeko galdarak eragindako sutean. Gara egunkarian, lerroburu nagusi hau irakurri daiteke. Macronek gizartearen eskakizunen inguruko eztabaida erraldoi bati paso ematen dio. Azaleko argazkia Teresa May hor agertzen da Teresa May, gaur Mayrentzat erabakigarria eta Brexitendako garrantzitsua izango den bozketa gauzatuko da izenburupean.
Hedabide euskaldunei dagokienez, Berri egunkarian hurrengoa ikusi daiteke goian iskin batetan, zirkulo polar artikoan argia desagertzen denean bizirik irauteko errutinak izenburua daraman edukia bizigiro atalean. Horren azpian azaleko irudian eta lerroburu nagusian Ondarroako monumentu frankistari egiten zaio erreferentzia bota egin denari. Ondarroako gurutze frankista bota dute izenburua darama irudiak eta bertan ikusi daiteke aipatutako monumentu hori, lurrean. Beherago, gainontzeko berrietan edo edukietan, Mike argudioak agortu ditu gaurko bozketan Brexita gauzatzeko itunak ez dezan ezezkorik jaso esaten du lehendabizikoak. Ondoan ekonomia arloan Navaleko langile batzordeak ez du sinatuko kaleratze txostena bihar. Horren azpian Aznarezek astebetez behintzat jarraituko du presidente gisa. Ekonomiarekin jarraituz, Zegona inbertsio funtsak Euskaltelen nagusi izateko behar zuen dirua jaso du izenburua daraman berria jarri dute. Horren azpian kulturari dagokionez, maskara den itzulia hasi dute Urdinabeko gazteek, eta ondoan eduki gehiago, Markel Irizar, orain da garaia euskal ziklismoa bultzatzeko. Behan, Jon Santakana, bizitza eman dut eskiarentzat, zaila da ustea. Kirola alde batera utziz, bekaldera joango gara, eta hor aireportuetan inoiz baino bidaiari gehiago izenburua daraman albistea ipini dute, Arian atalean konkretuki. Bukatzeko Euskal Herri Erratiko webgunean hurrengoa irakurri daiteke, Espainiak Nafarroan eginen dituen inbertsioen artean gehiena HT-arentzat. Eta alboan beste bi berri, Sanjurjo generalaren gorpuzkinak ez dira Iruñera itzuliko. Amaitzeko organoen doaintzan aitzindari da Nafarroa. Jarraitu dezagun Iruñ herriko agenda ikusiz. Gaur arratsaldeko 5 Nafar Ateneoan opera eskainiko da. El Castillo del Duque Barbazul izenburupean sarrera libre izango da. Bestalde bihar arratsaldeko 6etan umeek ipuin kontalari batez disfrutatu ahalko dute. Euskeraz izango da ongietorri ipuinetara izenburuarekin eta Nafarroako liburutegian burutuko da jarduera. Ordu erdi geroago bihar arratsaldeko 6:30 Kondestable jauregian Plan Estrategiko Urbano Pamplona Iruña 2030 izenburuarekin horren inguruan solastuko den saioa eskainiko da. Jardunaldia izango da, doakoa, baina aldez aurretik inskribatu beharra dago. Horretarako erabaki.pamplona.es webgunean sartu ahal zarete. Bihar arratsaldeko 7etan Sanduzelaiko liburutegian hitzaldi bat euskeraz. Liburutegiak Saharako basamortuan, kabiak eta bibliobusak, sarrera libre. Bihar arratsaldeko 7:30 Burlatako kulturetxean proiekzio bat. 3 anuncios a las afueras pelikula botako da, 2 Oscar irabazitako filma eta doakoa izango da. Bukatzeko ostiralean gaueko 10:30 Zentral Cafe antzokian esketxeak zuzenean pantomima fulen eskutik. Sarrerak 16 euro balio du. Gaur eguzkitsu egongo da, goizean tarteka lainotsu. Haize aldakor ibiliko da. Nafarro aldean ziertzoa nagusi, temperatura maksimoetan aldaketarik ez, egunaren bukaeran baliteke izotza egitea. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa nagusi, eguzkitsu egongo da, goi lainoen tarte lainotsuekin. Ilunabarrean lainoak ugaritu egingo dira, goizean goizeko haizea ibiliko da, eguerdian mendebaldera aldatuko da, arratsaldean iparaldera.
Temperatura minimoak gutxi jaitsiko dira, maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Goizean goiz izotza egin lezake. Goazen Iruña herriko albisteekin. Lehendabizi jo dezagun Burlatako berrietara. Podologia zerbitzurako laguntzak eskatzeko epea irekita dagoeneko urtarrilaren 16 arte, hots bihar arte. Interesatuek 60 urte baino gehiago izan behar dute, Burlatan 6 hilabeteko antzinatasunarekin erroldatuta egon behar dira eta eskakizunak aurkezterakoan baldintza ekonomikoak besteak beste ere bete behar dituzte. Informazio guztia udalaren webgunean, Burlatako udalaren weborrian kontsultatu daiteke. Bestalde, Burlatarekin jarraituz, bonotaxia erabiltzeko laguntza sozialak eskatzeko epea ere irekita dago. 133 baino gehiagoko galera funtzionala anatomikoa edota bisuala izatea beharrezkoa da kasu honetan. Baita Burlatan errodatuta egotea ere urtebeteko antzinatasunarekin. Baldintza eta bete behar guztiak udalaren weborrian daude eta urtarrilaren 25 arte eskakizunak aurkeztu daitezke. Hori izango bai da azkenengo eguna urtarrilak 25. Epe gehiago Burlatan, bihar arte Gaztelekun 16 eta 30 urte bitarte langabeztian eta Burlatan erroldatutak dauden gazteek maiatzera arte gauzatuko den jatetxe eta tabernen lana ikasteko ikastaroan apuntatu ahalko dira. Bihar azkenengo eguna, urtarrilak 16, informazio guztia udalaren webgunean. Gainera, Gaztelekun burutuko diren jardueren edo ekintzen eskaintza ezagutarazi egin da. Udalaren webgunean, Burlatako udalaren weborrian zintzilikatu da. Amaitzeko, udalak Blanca Ester Marquez Andrea gogoratu egin du aste honetan. Genero bortizkeriaren biktima izan zen bere bikotekideak orain dela 2 urte erail baitzuen. Indarkeriaren kontra azaldu da udala, era berean konsistorioak babesa eskaini dio familia eta lagunei. Eta hori da guztia Burlatan, Berriobeitirekin jarraituko dugu. 2018a Euskarari bultzada emanez bukatu egin zen Berriobeitin. Euskara Berriobeitiko zendean izenburua duen lehiaketa burutu baitzen. Iban Arraiza izan zen irabazlea. Azterketa moduko galdetegi bat prestatu zen txapelketa honetarako udalaren webgunean zintzilekatu egin dena edonork kontsultatzeko eta bertan ere erantzunak irakurri daitezke erantzun zuzen horiek. Bestalde, urtarrila eta otsaileko agenda kulturala ezagutarazi egin da udalaren webgunean ere. Eskaintzaren baitan edo barne, proiekzioak, escape room, ipuin kontalariak, txangoak edo irtenaldiak eta abar daude. Bukatu ditzagun Iruña herriko albiste hauek, egunero egiten dugun moduan Iruñeko berriak birpasatuz. Gaur urtarrilak 15 auzoen foroa bueltatu egingo da. Etxabakoizen izango da gaur arratsaldean. Zehazkin ikasio landa ikastetxe publikoan. Partaidetzara zabalduta egongo den saioa izango da, beti bezala, eta hitzordua arratsaldeko 6:30 izango da. Lehenengo zatian, auzoko udal proiektuei buruz informatuko da eta ondoren bigarren bloke horretan bizilagunei paso emango zaie hauek ekarpenak egiteko edota zalantzak argitzeko. Berri gehiago Iruñean. Udala genero indarkeriaren kontrako eta berdintasun politiken aldeko mobilizazioetara gehitu egin da. Manifestu baten bitartez adierazi egin zuen atzo urtarrilak 14. Idazkian edo manifestu honetan bortizkeria ezabatzeko duen konpromesua ere azaldu egin zuen. Bukatzeko kulturari dagokionez, Yamaguchi Tori jaialdia bueltan da. Atzo urtarrilaren 14an hasi egin zen eta igandera arte urtarrilak 20 luzatuko da. Bigarren edizioa da aurtengoa eta honekin Yamaguchi Parkera Japoniako kultura gerturatuko da, edo gerturatu egin da. Proiekzioak, erakusketak, tailerrak eta dastaketak eskainiz. Atzo Maider Belokik udaletxeko kultura zinegotziak programa aurkeztu egin zuen.
Amaitutzat emango dugu gaurko saioa, bihar kontu gehiago, eskerrik asko ere izateagatik eta bihar arte esan bezala.